Galdera bakoitzak du bere erantzuna, entzun behar baduzu gura ez duzuna, maiz hobea izaten da isiltasuna. Zongoa da Euskal Omendiko Braulio, ez dakit esateak ez digu balio. Guk Braulio nongoa den ondo dakigu, Braulio berak sarri esaten baitigu. Nola izena duzuen amona Frantziskak, galdera egitean eman ditut pistak. Galdera guztietan hau da errezena, izena Amona eta Frantziska bizena. Galdera bakoitzak du bere erantzuna, Entzun behar baduzu gura ez duzuna, maiz hobea izaten da isiltasuna. galdera bakoitzak du bere erantzuna, entzun behar baduzu gura ez duzuna, maiz hobea izaten da isiltasuna, maiz hobea izaten da isiltasuna.